Bueno, gu Julen eta Maialen gara, Gasteizetik gatoz eta Gesekoa gara. Gez da gazte emantzipaziorako sarea eta aldarrikatzen dugu okupazioa etxe bizitza gure kabuz bermatzeko tresna gisa, aldarrikatzen dugu eta praktikan jartzen dugu ere. Kontatuko dut pixka bat nola sortu zen Gez eta zein zen momentu horretan Gasteizen zegoen egoera. Gezek 9 hilabete besterik ez ditu eta hori, así que, nahiko berria gara. Gasteizen momentu horretan, aurretik bazeuden okupazioaren inguruko esperientzia batzuk, ez? Batez ere Alde Zaharrean kokatu direnak. Alde Zaharrean egon zen bloke bat, Kutxi 103 desalojatu zutena, San Francisco duela 3 urte ere 10 urte desalojatu zutena, 3 urte desalojatu zuten, horiek aurretiko esperientziak. Eta duela urte bateko egoera zen, badago, oraindik ere, Arkillos ere dela Alde Zaharretik dagoen bloke bat, 10 urte daramatzaia, eta gero Errekale hor, ez? Eta, egia da, Errekale horrek baldintza batzuk sortu dituela Gasteizen, ez? Ze eragin du, ez dut esango, okupazioa zilegitzea, sektore batzuetan bai eman dela hurbilpen bat, baina behintzat ere Gasteizko bizilagun guztiek ezagutzen dute Errekale hor proiektua eta behintzat badakite hori hor dagoela eta posible dela. Eta, hori zen egoera, ez? Baina, kaleko elkarrizketetan eta bai ikusten zirela proiektu batzuk, zehozer isolatu bezala esango dugu, ez? Ez egoen etxe bizitza lantzeko beste modurik, Gasteizen emantzipatzeko beste etxe bizitza proiektu batean, edo bultzada hori emango zion, ez egoela edo ez antolatua behintzat, ez? Errestasun hori ez egoela. Orduan ere izan pixka bat egoera. Momentu horretan izan ziren Gazteraiki topaketak eta joan ginen 3 lagun etxe bizitza hildora eta hor, beste Euskal Herriko beste gazte batzuekin hitz egiten eta beste esperientzia batzuk ezagututa, animatu ginen bilera bat deitzen eta ikusten, Gasteizen zer egingo genuen. Orduan, ez zitzaigun ere oso zaila egin, esan dudan bezala, hor bazeuden baldintzak eta gogoak, eta otsailean egin genuen gure lehenengo bilera. Hor erabaki zen izango ginela Gez, gazte emantzipaziorako sarea, Gez edo Gez esaten da, segun norberaren gustora. Eta, zer gazteak, beraiek esan duten bezala, talde prekarizatu bezala identifikatzen dugulako, eta baita ere, gazte emantzipaziorako da, ez? Ikusten genuen, eta ikusten dugu, gure helburu bezala, okupazioa izatea aukera bat. Emantzipatzen zarenean izatea aukera bat, ez? Alternatiba bat bada, baina aukera izatea, planteatzea benetan okupatu daitekela. Eta hortik dator izena. Hor, hasiera batetik planteatzen genituen 2 lanlerro edo 2 karril, bata izango litzatekela lanketa politikoa edo egitea, ez? Hor ere ikusten genuen Gasteizen behintzat, egon zirela ere beste asamblea batzuk, esperientzia batzuk, baina momentu hartan ezagoela agin eragilerik batez ere gazte perspektiba batetik lanketa politikoa egiten zuena, eta orduan oinarritzen gara pizka bat, salaketa plano batean, etxe bizitzaren merkantilizazioa edo egiten den negozio hori salatzen dugu. Gainera,
Gasteizen badago enpresa publiko bat, Ensanche 21, Errekale horren jabegoa duena, ez? Pues hor badauka bastante historia, ez gara horretan zentratzen bakarri, baina bueno, horrere hori zegoela, eta horrekin egiten den espekulazioa salatzen dugu. Eta bestalde aldarrikatzen dugu okupazioa tresna baliagarri gisa. Hori lanketa politiko horri dagokionez. Eta gero beste karria izango litzateke praktikoa, ez? Guk ere ulertzen dugu, gure helburuetako bat da okupazioa ez izatea zerbait individuala, ez? Osea, gure helburua ere da planteatzea okupazioa zerbait kolektibo bezala. Orduan, hor sortzen da sare bat, batak besteari ematen diola bai laguntza teknikoa, formatiboa, denbora laguntza humanoa, ez da okupatu dut nire etxea eta jazta hemenago eta lasai-lasainago ez. Hor badago sare bat eta implikazio bat eskatzen du ere, ez? Hor egotea. Eta horiek izango liratezke bikarril. Orduan, bueno, bagenuen plana, paper gainean, baina ez genuen, kostatzen zitzaigun astea, ez? Paper batean dena osapoli gelditzen da, baina, bueno. Eta horrela geundela, esan genuen zerbait egin behar dugu, ez? Eta hor dago, bueno, erabaki zen okupazio bat ematea. Eta egin zen hiru blokeren okupazioa Ensanche 21-oren jabetza zutenak, Gasteizko Aldezarrean. Kontua da, duela 10 urte Eusko Jaurlaritzak diru laguntza bat eman zuela etxe horiek berritzeko eta lokairu sozialerako proiektu bat martxan jartzeko. Etxeak berritu zituzten, alokairu, plan hori bai publiko egin zutela, ez dakit, interes handiri gabe edo, gaur, duela urte bat eta gaur egun ere errealitatea da, ez dakitzen bat pisu diren, 12 edo pisutik 2 bakarri daudela okupatuta, baldintza, hori alokatuta, baldintza ez oso sozialekin, ez, diru sarrera minimo bat, gainera gero errebisatu ez dutenak, ez dakit, hainbat baldintza betetzeko nahiko zailak. Orduan hori, okupazio horiek eman ziren, eta hori izan zen benetan ere jesen aurkezpena, esango genuke, ez? Hor ezagutu zen, eta gaur egun badaude prozedura judizialak etxe hauetan irekita, baina realitatea da 21 gazte bizi direla 3 bloke horietan. Gero pixkat idea bat egin dezazuen GSen profila edo gutxi gora bera, gara guztiak gazteak, bagaje edo politiko ezberdinetatik, gazte militanteak, eta genero aldetik oso orekatua dagoen espazio bat, ez? Esatea ere, heterogenea da, ez? Nahiko heterogenea, eta horrek sortzen dizkigu eztabaida mordoa, ez? Ditugu plano teorikoan gutxienez, batzutan kosta egiten zaigo adostasun batzuetara heltzea, ez? Eta eztabaida horietatik beti ateratzen dira ametsak edo zenbat aukera euki genitzakeen egiten ari garen horrekin, baina era berean oso argi daukagu punto komuna da okupatzea, ez? Okupatzea da gure helburua, okupatzea da gure bidea eta horren bidez egiten dugu gure militantzia, ez? Edo gure lanketa politikoa. Gu hasiera batetik eta oraindik ere ez dugu instituzioekin mediatzeko asmorik izan eta interesik ere ez. Ez gara joku horretan sartu. Ulertzen dugulako azkenean gure kabuz etxe bizitza duin askuratzeko aukera, naiz eta ematen ez diguten guk aukera hori sortzeko pres gaudela eta sortu dugula, ez? Eta bide hori zilegia izateaz gain emango zaiela erantzun bat, ez? Eta ematen ari zaiela. Ez da bat ere erraza, ez dugu utopiarik ere saltzeko, baina ikusten dugu eztabaida eta zailtasun guztiekin posible dela guztiz, ez?
ikusten dugu ere, eztabaida hori ez, etxe bizitzaren eztabaida kaleratzeko edo mahai gaineratzeko aukera argia zela, aukera argia dela okupatzea bera, ez? Hau da, etxe bizitza eskubidea aldarrikatzeko modu argiena, etxe bizitza bera eskuratzea dela. Eta, bueno, zer gehiago, gero, uste dut, aipatu dudala, garapen pertsonala, eta bueno, ikusten genituen hori, azken finean esan bezala, behar batzuk ditugula, beharretan nahiak, ametsak, eta fronte asko irekitzen zaizkigu batzutan, ez? Esan bezala, gara gehiena gazteak, geopolitiko más o menos heterogeneo batekin, baina askotan hasten gara hori eztabaidatzen eta ikusten ditugu beste fronte batzuk ere irekitzen direla, ez? Noraino daukagun gaitasuna, lehen aipatu den, etorkinekin, lanketa bat, elkarrekin lanketa bat egiteko aukera, ez? Etorkinekin edo gizartean ahultasun egoeran edo hauen jendearekin, ez? Hoikin batera, aurrera egiteko. Adibide argi bat jartzearren, Gasteizen adibidez duela 2 aste, Aldezarrean, badago kale bat, Santo Domingo kalea, hemen izan da historikoki nahiko, historikoki ez dakit, orain gehienak etorkinak, ez? Etorkinak hijituak, gizartetik kanpo nahi dituzten pertsona etnia minorizatu horiek, ez? Duela 2 aste, etorri zen heldu zitzaien ajuntako informe bat, eta esan zieten 72 ordu zituztela hori usteko. Esanez, peritaje baten arabera hori eroriko zela, eta horretzen zela bizi, ez? Alternatiba gutxi eman zizkieten 3 egun egoteko hotel batean, gero beste 3 egun, eta dabiltza hor borroka horretan, udaletxarekin, pixkanaka, dijoaz lortzen, beste 3 egun, eta beste 3 egun, eta 5 egun, eta nahiko egoera baldar eta kaskarrean, ez? Gure irakurketa argi eta garbi zen gentrifikazio egoera bat ematen ari dela Gasteizen, lehen aipatu duzuen turismoarekin guztiz harremanduta, eta azkenean Aldezarrak eman zezaken etekin ekonomikoak kristona da, ez guretzako, noski, eta orduan, horre esatea, adibidez horri ikusi genuela, aukera argia hauei ate bat irekitzeko, pertsona hauen gana gerturatzeko, okupazioaren aukera argia eta posiblea dela adierazteko, ez? Eta, amaitzeko esatea hori, etxe bizitzaren aldarrikatzeko modu egokena, etxe bizitza bera eskuratzea dela, eta okupatzera gonbidatzen zaituztegu.